elefante txuria azpiegitura alferreko suntzitzaile eta inposatuak irudikatzen dituen nazioarteko ikurra da. Aintzinako Tailandiako elefante txuriek bezala, ustezko onuradunen hondamendia eta etorkizuneko belaunaldiei betiko hipoteka eragiten dietenak. HTA Euskal Herriko elefante txuririk handiena da, 12.000 milioi euro baino gehiagoko kostuarekin, 4.000 milioi Nafarroan, diru publikoarekin finantziatuta. Enpresa elitei soilik mesede egiten diena. Nafarroko HTA-ri urtero egiten zitzaion inbertsioaren erritmoan, 181 urte kostatuko litzaioke martxan jartzea. Denok dakigu azpiegitura honek ez duela inoiz funtzionatuko, eta eraikitzen jarraitzea dirua zakarrontzira botatzea dela. HTA-rekin jarraitzeak ez badu inolako justifikaziorik inoizko garaitan, are gutxiago azken 100 urteetako krisirik handienaren erdian. Biztanleriaren 15% baino gehiago pobrezia gorrian bizi delako. Langabezia tasak etengabe igotzen ari direlako. Oinarrizko sektoreetan murrizketak daudelako. Ospitaleak kolapsotik gertu daudelako. Zaharregoitzak gainezka. Ostalaritza eta kultura bezalako sektore ekonomikoak egoera jasanezinean daudelako eta inoiz baino etorkizun kezkagarriagoa dugulako. ¿Dónde está el abasto social? Testu inguru horretan erakundeek HTA-an funts publikoak xahutzen jarraitzea iraingarria da. HTA-ko lanekin jarraitzeak ondorik gabeko putzu batean gehiago ondoratzen jarraitzea dakar. Orain arduratik, arduragabekeria handi honen erdian gutxieneko zuhurtzia baino ez dugu eskatzen. Obra hori berehala geldiaraztea eskatzen dugu, eta funtsak sistema publikoa indartzera bideratzea. Bizi baldintza duinei eusteko, herritar guztientzako enplegua, osasuna, irakaskuntza, pentsioak, elikadura eta nekazaritza herrikoia, etxe bizitza, gizarte zerbitzuak eta kalitatezko zaintzak ziurtatuz. Azken batean, bizitza politikaren erdigunean jar dadila.